Gaur gurekin hemen Eki Fanlo dugu, errugbiko epaile irundarra, errugbiko jokalari izana da, entrenatzaile izaten hasi zen, eta azkenik epaile falta bazela sumatuta, epaile izateko ikasten hasi zen. 18 urtetan dagoeneko Ingalaterran zebilen epaile lanetan, eta aurten errugbiko mundialetan ibili da epaile gisa. Zuzenean berari galdetuko diogu ea zer moduzko esperientzia izan duen. Kaixo Eki? Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, hainbeste piropo egin taula gorrituko nauzu, bai. Hasteko nola erabaki zenuen epaile izatea, erran dugu, hori, sumatu zenutela falta bazela? Bai, nik uste dut azkenean, hori, zuk esan bezala, epaile falta horrengatik, ere rugbyan epailea ere jokuaren parte da, eta, bueno, rol nahiko interesgarria da rugby munduan jarraitzeko, eta bueno, falta horrekin, Irunen bazeuden bi epaile, Iñaki Campos eta Iñaki Bergara, eta haiengatik salto txiki hori eman duen epaile izateko mundura, eta bueno, hasiera batean jokalari epaile bezala jardun nintzen, eta bueno, zuk esan bezala 18 urteekin ja erabakitzeko ordua izan zen, eta bueno, epaile izateko bidetik jarraitu nuen. Zerk erakarri zintuen epailearen lanagatik? Zerk erakarri ninduen, galdera ez da bat erraxa, Azkenean, jokuaren parte da, jokuaren gainean egon bartzera. Jokua lagundu egiten duzu bizitasun hori edukitzen. Etzera epaile, beste kiroletan izan daitekeen epaile modu bat bezala, baizik eta joku barruan zaude, saiatu egiten zara, joku hori abantaiak mantentzen eta jokalariekin hartu emana oso gertukoa da beste kirolekin kontuan hartuta. Eta horrek ere zailtasuna izanen du, ez? Bere zailtasuna izanen du? Bueno, hasiera batean segurazki gauza guztiak bezala bere zailtasuna du, baina azkenean konfiantza hartuta, jokua ere nola evoluzionatzen duen ere ikasita, azkenean praktikatuz gauzak errez bihurtzen dira edo. Eta zer behar du epaile batek, epaile ona izateko eta bere lana ongi egiteko? Bueno, esaten dute lehenengo gauza dela jokua ulertzea. Azken urte hauetan jokua nola evoluzionatzen duen, zu mantentzea jakintza maila horrekin, gero ere fisikoak ere asko, azken aldian ere joku azkarragoa da, jokalariak fisikoagoak dira, fisikoki ondo mantendu bartzera, eta azkenean esperientzia. Urteak pasala esperientziak ematen dizu, gaztetasunean falta duzun hori. Eta bertze kiroletan batzutan epaileen irudia edo pixkat gaizkiletzat hartzen da edo etxai moduan, ez? Baina uste dut errugbian guztiz desberdina dela. Bai, azkenean errugbiak ematen dituen baloreak edo beti da errespetua, talde lana, eta nik uste hori ere epailearen lanean islatzen dela. Azkenean jokalariek badakite epailerikan gabe ez dagoela partidurik, orduan eta ere gain hartzen dute gu ere pertsona garela eta noiz behinka erabaki okerrak edo hartzeko aukera dakagula. Beraz, nik uste eta errespetua asko egiten digu. Ere nola kirol gutxitu bat garen edo handitzen ari garen, gure arteko lana edo goi mailan ere ez da opakoa, baizik eta beti telebistan mikrofonoa erabiltzen dugu, jokalariekin hitz egiten duguna entzun daiteke eta hori denak asko laguntzen du kirol honetan. Aipatu dugu oso gazte hasi zinela, Ingalaterran hori da 18 urtekin ibili zinela epaile lanetan, eta aipatu dugu ere esperientzia garrantzitsua dela. Eta nola uztartu zenitu, nola bi gauza horiek edo nola hartu zuen jendeak hori? Bueno, 18 urte bete nituenean, Espainiako federazioak egiten dituen interkambio batzuekin aukera eman zidaten Ingalaterra joateko. Eta, 18 urte horiekin bertan zegoen jendea pixka harritu gintzen hemen geneukagun mailarekin, eta, han beste mundu bat da. Azkenean, haientzako rugbia bizitzeko modu bat da, txikitatik, eskoletatik, gero handitzen direnean klubetaraino.
Eta nola uztartu nuen, bazkenean esan dizudan lehen esan dizudan bezala, jokalari eta epaile bezala aritu nintzen 18 urte arte, baina bakizu ikasketak medio eta hori dela, epaile lana bezala, epaile mundutikan erabakitzea joan nuen, zeren azkenean nik nire ordutegiak nituen, orduan entrenamenduak eta gauza guztiak antolatzeko errexeagoa izango zelakoan, bide hori hartu nuen, eta hemen nago dirudi ondo atera dela. Bai, gainera aurten hori mundialetako zenbait neurketa ere epaitu dituzu. Nola izan da esperientzia hori, zure ibilbidean ere bertze garaipen bat? Bai, hasieran, azkeneko urte hau nahiko arrakastatsua izan daitekeela esan daiteke. Aurreko astean lortu nuen partidoien horietaraino bidea egin dudalako. Hasiera batean, rugby 7ko munduko serieak Malagan eta Sevillan ziren, eta hasiera batean marrazein bezalako lanean aritu behar nintzen. Bertara iritsi eta aukera eman zidaten partido bat egiteko. Nahiko ondo egin nuelakoan bigarrengo bat eman zidaten hurrengo egunean, eta bigarren seria Sevillan zelarik hurrengo astean 6 partido epaitu nituen. Eta nola bizitu zenuen hori? Egia esaten baldin badizut, beste partidu bat bezala. Bertan zegoen jendea, konfiantza pasa zidan, esan zian, ekizu badakizu nola egiten den, orain arte bezala egiten baldin baduzu, ez dago inongo arazorik. Eta aholku hori jarraiturik, partidu bat bezala, orain arteko partidu bat bezalako hartu nuen, eta dirudi ondo atera dela. Hemen eskualdean, rugbia ez da igual kirol nagusietako bat, baina badu bere indarra, badira taldeak. Baina nola ikusten duzu orokorrean rugbiaren mundua? Nik uste dut, Bidasoako bi aldeak konparatuz, Hendaian beti izan du da kultura gehiago, baina ikusten dudanez, azken urteotan Irunen edo Txingudi rugby taldean asko lantzen ari dira arrobia eta gutxinaka bere fruituak ematen ari da. Ez da bat ere erresa Irunen kirol klub asko daudelako, baina badirudi haiek egiten duten lan gogor hori badituela bere fruituak eta etorkizunean espero dugu ere islatzea hori lehenengo taldean. Zer uste duzu dela garrantzitsua hori sustatzeko, edo errugbian jendea hurbiltzeko eta parte hartzeko, edo epaile lanetan ere, pixkat animatzeko jendea, mundu hortan dagoen jendea? Azkenean, normalean jendeak ikusten du errugbia kirol arriskutsu bat bezala, eta guztiz kontrakoa da, azkenean errugbian dauden arau guztiak edo segurtasunaren inguruan egiten dute bira, aldatzen baldin badira beti segurtasunagatik dira. Eta azkenean oso kirol sanoa da, oso lesio gutxi daude, eta bere inguruan dauden balore guzti horiek edo egia esan egunerokoan asko laguntzen du. Talde lana eta gauza guztiek egunerokoan asko laguntzen dute. Atzo Irungo kirolaren sariak banatu ziren eta hor aitortzen da pixkat Irungo kirolarien garaipenak edo beraien ibilbidea. Uste duzu horrelako ekimenak ere laguntze dutela, igual zain ezagunak diren kirolak edo kirolariak ezagutzera emateko eta jendeak ikusteko ere futbolaz aparte edo kirol nagusietaz aparte ere badairela bertze kirol batzuk? Noski, azkenean guk ere Irun asko maite dugu eta ni Irun izena mundu osotikan ere zabaltzen dut, azkenean lehenengo galdera egiten dizutena nungoa da, nungoa zara eta nik, beti hasiera batean Donosti esaten duzu, baina gero bukaeran esaten duzu, badago herri bat hor, pixkat mugalderago Irunduren izena eta jende askok ezagutzen du. Uste ezarren, baina Irun nahiko ezaguna da eta jende asko pasatzen da hemendik. Eta beti da harro egoteko modukoa Irun bezalako herri bat mundu guztian zabaltzea. Eskerrik asko Eki, gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei aukera emateagatik, mila esker.